Bekatorosa naiz, hala sortu nintzen. Horrela aurkezten du Dom Kapristonek bere burua gaur egun. Eta halase bataiatu du, baita ere, labetik atera berri duen liburu grafikoa, Bekatorosa. Elkar argitaletxearekin kaleratu du bere lehenengo lana, eta homofobiaren aurkako aldarria egin nahi izan du Aldudeko ilustratzaileak. Liburu untan bildu ditut 7 elkarrizketa, 2019ko udan egin ginituenak, eta parte hartzaileak Nafarroko egitipietan handitu diren lesbianak, bisexualak eta homoseksualak dira. Beraz, haiekin aipatu ditugu haien gura berak, piskat ibili duten bide luzea, azkenan haien izatea zaho senitu arte. Nik 16 urte nintuen, neska bat ez maite mindu nintzenean, eta egia da garaian LGTB iztegia ezkinoela ezagutzen, ono gutiago aipatzen. Eta beraz, jende aniz bezala bakartasuna handi batean bizi izan duten enen hortasuna. Eta beraz, denetako liburu hau gomita bat da, bai heterosexualak direnai eta ez direnai, gure mundura eta gure gehiago ezagutzeko. Hemen aipatzen ditugu gure bojokak, bizi izan ditugu eraso homofoboak, baita ere gure maitasun historioak eta biztan dena geroan dukuna esperantza. Berezia zentzu askotan da liburua, gaiagatik, ezagutzera eman digun testigantza eta inguruagatik, eta bai forma aldetik baita ere ez.